A ver, va, Amaia. Así orduan, ¿eh? Gauza es berdin bat. Kontuz, kontuz. Kontuz, baina beti pintxatzen zara horrekin? Min hartu duzu? Mekatxez. Kili, kili, xak. Zer da, ba? Frutak. Zer da? Frutak. Frutak dira? Eta ze fruta klase dira, oiek? Tomate txikia. Tomate txikia? Hau da platano txikia. Platano txikia? Eta hau bebaik gai. Aha.